Brigadaren hasiera Caracas'en izan zen, pasa ginituen 10 bat egun Caracas'en, eta egia da Caracaseko erritmoa aski gogorra zela bai. Pixkat nekagarriaren momentu batzuetan. Azkenean Caracas'en pasa genituen lehen 10 egunak izan ziren bilkuratik bilkurara eragile politiko eta sozialen errealitatea ezagutu eta bakoitzak bere auzo edo zonaldean egiten zuen lana ezagutzeko, eta ondotik Meridara eta Barkisimetora joan ginenean talde gutxiago ikusi egin dituen, baina haiekin egoteko denbora gehiago izan genuen, haiekin mintzatzeko denbora gehiago ere, eta hor egia da gehiago zirela laborantza proiektuak, egitak eta kontsumitzaileek laborariekin egiten zuten zuzeneko akordioak ezagutzeko aukera izan genuen, komunek nola funtzionatzen zuten ikusteko aukera ere, nahiz eta bere ahultasun eta indargune ezberdinak erakutsi zizkiguten. Beraz, bai, biziki desberdina izan ziren lehen 10 egunak eta ondoko guztiak. Bai, gu Venezuela heldu eta 5. egunean Maduroren kontrako atentatu saiakera izan zen. Egia esan, momentu horiek nahiko tentsuak izan ziren, ez genekien ongi zer pasatzen zen, inork ez zekien ongi zer pasatzen zen. Komunikabideetatik ere erraten zuten, atentatu saiakera egon zela, baina ez egiten nola, nor. Ezakit oso bitxia izan zen egoera eta egia da ere, gu ere gelitu ginela, oitzen brigada egin ahalko dugu edo zinez egoera hainbeste aldatuko da eta gobernuaren erortzea gertatuko da, ez pixkat gu ere egon ezin batean egon ginen, azkenan hangoak ere ikusten genituelako urduritasun batean. Gero denbora batera lasaitu ziren. Eta pixkat bertako gobernuari eta bereziki Venezuelako herritarrei gure sustengoa eta babesa adierazteko ezen gauza handirik izan, baina gure aportazio txikiare egin genuen eta saiatu ginen momentu horretan ere Venezuelako herria eta Venezuelako gobernua bizitzen ari zen eraso hori salatu eta haiei babes guztia adierazteko.